Erromatar arkitektura. Eraikin zibilen forma funtzio jakin baten araberakoa zen. Oroizgarrizko monumentuak. Garaipen zutabeak eta arkuak. Lortutako garaipen militarrak ospatzeko desfileak egiteko. Bizi izateko eraikinak. Domusak, luxuzko banakako etxeak. Jende aberatsena bizi izateko. Intsulak. Plebea bizi izaten zen zenbait solairuko eraikinak ziren. Eraikin funtzio publikorekin. Basilika. Jende asko hartzeko areto handi bat zen. Dekretuak bozkatzeko. Albiste garrantzitsuak jakitera emateko. Justizia administratzeko. Negozioak eta merkataritza jarduerak egiteko. Kuria. Senatuaren egoitza zen. Akueduktuak. Ura hirietara garraiatzeko. Eraikin erlijiosoak. Tenpluak. Otoitz eta errituak egiteko. Aisialdirako eta ikuskizunetarako eraikinak. Termak, bainuak hartzeko. Zirkuak, koadriga lasterketak egiteko. Anfiteatroak, gladiatoreek borrokatzeko. Antzoki edo teatroak, antzeslanak antzezteko.